Biharamunean, jota eta jota oso urduri iritsi zen ambulatoriora. Inoiz ez zituen gogoko izan medikuak, beti moldatu izan zen haiekin traturik ez izateko, baina abagune hartan, ez zuen beste irtenbiderik ikusten. Bere sekretu handia, belarri profesionalen bati adieraztea baino. Edo zertara ohitutako norbait behar zuen, zaunka egiten duen ingeniariak, naiz, krokodiloekin bizi diren enplegatu administratiboak. Lotxa eta beldurra sentitzen zituen, neurri gogorren bat hartzeko behar larria, eta aldi berean, korrika hanka egiteko tentazio utziezina. Aldarte hartan, ez zion axola izan, eman zioten txanda, 27. izatea. Horrek esan nahi zuen, bazuela denbora atzera egiteko, beste egunen batean etortzeko, 26 osasun arazo berearen aurretik, etzen ezinezkoa goiz oso hartzea. Bazitekeen, bizkorregi sendagilea, neka eginda geratzea eta biharamunerako ematea itzordua. Maspasa bat bezala simurtutako Andres hartxo bat eseri zitzaion aldamenean. Ze erabaki duzu? Galdetu zion. Berea, 33, JJ-ari erakutsiz. 27, Orduan, berea latokatuko zaizu. Sendagile honek izena ez du alferrik jarria. Eta Andre Sahartxoak, untxi batek bezala, egin zuen barre. Ordezko hortz zuri-zuriak erakutsiz. Une hartan, irudi baldar batek alderik alde zeharkatu zuen egongela. Eta jaka erazten hasi zen, kontsultako atea ireki bezain laster.